honek indarra emango dio, Totetori. Bai, konfiantza pixka da behar hartzeun, da hoi, sakatzen pixka eta asmatzen baldin bau, partidua berdin du lezake, eta partidua bestela oso politia ikusten nahi gara. Ikeragarri politia. Bai. Tantu derrik izan da, huts bakar batzuk ere bai, azeran Koteto ez datera beste batzuetan bezain fin, baina pixkanaka ari da bere maila. Bai, eta Iñaki lehenengo tantotik ikusi denik, oso fin da buru argilekin. Baina, bueno, hoendik partidu erdin gaude eta partidu asko gelditzale iruditzat nahi. Koteto rezakea, hori gainean justu, barruan esan nahi dut. Koteto agintzen orain, ze pilotaka da garbia eta erraza duen pilotari honek. 14 eta 18. Eta baina sakiekin justu, Oso larri. Hanketan jarren nahi dio pilota. Kotetok ditaz hori baina. Jo ikuste gaina sakatzea jutean atzelai bat, atzetikan korrikan abilatzea, eta bueno, kuadro bato beti janite jo. Eta horrekin diferentzian dira dauka. Hemen Koteto ikuste duen, illa hankageldin sakatzeu, eta launtasun nahi gabe. Horain zake bikaina egin du. Formabikoa eta hori ez dagoera materik. Hori ez dagoera materik. 15 eta 18 eta azkenengo hauek Kotetoren tanturik hoberenak. Bai, baingon saki egin zen mine indon, baina alare ikuste alizazo partidun daula eta bi pauso atzea egin da botelaiztaren erantzun indio sake horri. Zenbaitek aide intentako zon da eta kruzatu oso zaila. Amabost eta 18. Koteto oraingoan eskura mandio sakea Lizazok ere oparitxoa Kotetori eta hor bukatzen dira festak. Bai. Hor bukatzen dira festak eta partidu aldatu egin da. Bai, errestun ez doa asmagotu oraingoan Iñakik eta urungo pelotaka da, Koteto bikain gurutatu pelota. Ederki jarretako izan. Bai. Hor nun bota behar diozu kolpea horri. Minekako partidutan ere Kotetu badu kolpe berezi bat, hortzi pilota zortiterdian jartzen du. Beti jotako pilota. Horre mina hundi egiten du. Aurrezakea da. Koteto gatzera, Iñaki nintzen pilota gaiztoa. Bai. Iñaki nintzen oso gaiztoa, eta eramaterik ez. 17, 18. Eta agian adierazteko jokaldirik errazena da, eta egiteko ere erraza ematen du, baina hori da egin behar dena. Sake atera bezain pronto, aurrera segi korrika, hurrengo pilotak adaren bila. Tanto egin edo ez egin. Bai, itxun laizterka abitu inberdezu defenditzea zeure lekua ez. Defenditzeko zortzi zazpita ardia horretza aidea, botelaizteren, hor hemen atzen geldituta ez da bezarre. Kotetok pasatu nahi gainetik Lizaso lortu ez. Eta haino hilkoa ez duen pilotakadarekin lortu du Iñaki Lizaso kantua. Bai. Barrurantz egin du. Zazpiko arotarretik, zeru eta da bidali du Koteto eskurrak. Beraz, 19 eta 17. Baina, holo pelotai handi batek naiz sakikin hainbeste minein, Koteto batik egin naiz, holo pelotai handi batek, geho oain inditun bezala, sei tanto arrailan eitizkizu, eta berrize partidua berdindu itizu. Ze errestasunakin.
Hortxe duzue. Poteto eskurra. Iñaki Lizaso, arnasa, bere honera ekarri nahiean. Eta arlo fizikoak izango du gaur ere, zer ikusirik. Patxin, hemen partidua behin 25 tontotik aurrera aldapa handia izango da. Atzera indartxo oso, ez dakit oso duen goi ikutu. Buena. Epaileek falta dute ba. Niri ikutu ote duen iruditu zen. Ez nago kontra egiteko, baina ikutu ote duen iruditu zen. Horrariko dira gure langileak, gure lankideak jota zua pilotaka da horren bila, eta ea, zerbait argitzen digun honek. Hotzeu, baina... Duela, bira, hortxe. Begira, Oain jogar du ezkerpa eta. Hortxe. Txapa azpitikan jotzen du. Beno. Bueno, bai. Bueno, guk askokin da ezin dugu haitu, juezak beak egin du seinua, txapa soinu baitu dula, eta, bueno... Falta ber, Laugarrena, eta Matxinek orain aukera hundia galdu du partidua berdintzeko, eta oraindik eta arazo hundiagoa jartzeko Iñakiri. Izan zitekeen hauxe zela momentu da bakotetorentzat. Bai. Momentu aliauta dauka. Hor 6 tanto errailan egin dutenetik. Baina sakiekin postura hortatikan segitze baldin badu, hemendik atzea, bakizu. Gero eta zailago. Bai, bezua gehoz da nekea ondile bakin da gehoz da zailago. Hortxe dauka pixkat aldatu beharra, eta botiak gora ite joan bezala pixkat aurre hain. Zakel luzeagoa agian gurutzatua hau bezala, baina atzerago, izan ere, lau falta zakez. Bai. Hemen zortzizak egin eta gero, asko da. Lau zake falta eta tantoik ez, beak. Hori. 28. Hor egiten du min. Poteto. Lizaso Gaspira. Eta, Manuel, Lizaso bera ere ez da ateratzen ari partidu hasiera bezala. Ez. Oain txapapea juntuagoan pelota hori, normalen aurreko pelotak adan zailago eman dola irutze zanei. Eta hori nahiko konfiantzakin jarri dela gaina irutza, eta freskura pixka galdu eta egun irutze zapanei. Zaketan ere bai, Ez da, lehenko violentzilekin sakatzen, da pixkat hemendikan 35 partidua Lutixan barra ingo eta zaion errezelua daugat. Errezelo hori izango da. Errezelo berbera. Puntoek apostu zaleek dutena ere, izan ere berriz ere dirua nabarmen xamar dago. Potetoren alde. Zazpitantoren aldearekin parean zen dirua, beraz normala da. 19 eta 20 atzelaria aurretik izan arren, dirua Potetoren alde izatea. Ezak luzeagoa, erantzuna ere alako txizan da luzeagoa. Espira. Hiru aukera izan ditu jarraian Potetok partidua berdintzeko, baina ez da berdinketari momentuz. Hemen gerta daiteken beste kontu hori da. Ezin harrapatu eta partidua bukatu. Bai. Hemen Potetok ikusi da duda pixkata indo aidea, eta erabaki hona uste hartu dola atzenen irulau bat pauso atzaitia, eta azkene pixka kargatu intaio pelota. Hauek ere ari dira balanean. Trago eta trago artean. Eta bere buruari ezetz dio. Potetok. Era bat gustora ez itxura denez.
Estatu gara, hori geiztua da, Koteto hori geiztua da. Ez aurrera joateko, ez atzera joateko. Eta azkenean pilota, txapapera. 22-19. Horixe da pare-parean gartzea. Matxin, hortxe garri behar da. Bai. Min egiten duen lekuan. Mina eta ikustea pelota gehiagire ez dala eta nahiko bizila badala. Pelota horrek denbori eman dio korrika eta idea hilatzeko, baino... Eta orain aldageletara joan zaigu. Kotuto eskurra. Ez ote du behintzat. Golperen bat edo zaintiraturen bat izanen. Tantua Itasok egin du eta berak hartu du aldagaletarako bidea. Eta horretxek sortu du. Orain Galarreta pilotalekuan dugun zurrumurru hau. Bai, juezare gaina behera junta eta bueno, zakit. Eze golpe erraroik gola bintzat ez dugu sumau eta... Hortxe garri dira pilota gaizto askoa. Laizterka, atxaka. Bai, hor. Ez du keinu errarorik egiten. Irutanturen aldea. 22-19, 35 da partidua. Eta hau etxek, orain arte. Partiduak eman dizkigun datuak, edo pilotariek eman dizkiguten datuak. Zakez bitantu egin ditu Mikel Itesok. Formabituaz beste bitantu, atzean 5, Eskerrorman 4, Erasoan galdutakoak 2, gainontzean galdutakoak beste 2, eta behartuta galdutako ura. Orokorrean, partidu azeran karagarri bizi ekin dio partiduari. Gero mokelaldi bat ere izan du, jakina, Kotetok gehien bultzatu duenean. Baina, hone pentsatu beharko luke orain, partidua azera baino askoz motzagoa dela orain, eta irutanturen aldea duela. Bai, bere errentatxua badauka baindikan da, Saki ere baita. Begira, ondik nora, onden partidu orain arte. Hortxe da, Koteto eskurraren zain Mikel Itaso. Nahiko denbora pasatzen ari da, horrek jakina ikuslea eskatu egiten ditu. Pentsatuz arrazoia garrantzitsu xamarra zen daitekela, ez behintzat saski aldatzea edo horlako zerbait. Normalen gaina saskia aldatzeko ja behera gestako ja eskatuta kenduta okazuta, bueno, bestie lotzen minutu bat nahiko duzu. Badu zerbait, Koteto eskurrak. Ez dakigu zer, baina badu zerbait. Jokoaren iraupena ia 11 minutukoa. 53 bat partidua zizenetik, eta mentxe da. Txalo artean, aterako da kantxara Koteto eskurra. Pena izango litzake bintzat, partidu oso nahiten ari dela irutza eta... Bai, partidu hundia egiten ari dira. Zakez, lau falta egin ditu Kotetok. Tanto alerik ez, Formabituz 3, errestoan lau tanto, laura gozo antzekoak, txapakainan beste 2, atzean beste 2, Eskerrorman 3, Erasoan galdutakoak 4, eta gainitzean galdutakoa beste bat, eta orain Koteto kantxara zartu denean, Mikel Itaso izan da albora etorri eta okerrez banaiz Imanol Altunari eskatu diona zinta behar den bezala jartzeko, eta aprobetxa bindu inakike, sestu eskau eta berriz lotzeko, eta